Oso interesgarria. Oso interesgarria, ikusi dira arriskoak edo oso ondo adiazita zegoen dena. Orokorrean interesgarria eta kontzientziatu egiten gaituen zerbait eta gaina empatia sentitzeko biktimekin eta hola. Bueno, interesgarria iruditu zait, zeren eskolan inoiz ez ditu egiten gauza interesgarriak eta gusta ez zait horrelako saioak ekartzea, zerbait ikasteko, zerbait gero bizitzan aplikatu dezakeguna. Azaltzen zian irudiak taula oso inpaktagarriak zian, eta istorioak nola galtzen zituzten beraien familiarrak taula hunkigarriak zian. Bere kasuan, istripuen zoritxarra bi alditan gertatu zait. Lehenengo aldia 15 urte nituenean, institutuan bilen ikasten, eta nire ikaskide bat istripu batean hiltzen. Gurpildun aurkean zegoena, hor oso denak ondo zauden, zeta ikusi dira ikuspuntu desberdinak, baina hori behiak ireki dizkit edo. Gogoratzen dudan lehenengo gauza da, lurrean botatan nengoela, buru alde batera begira eta belarra ikusten nuela. Hori da gogoratzen dudan lehenengo gauza. Bigarrena, batatxuriak ikusten nituela, eta esaten niela ez iztatu, orduan suposatzen dut ja ospitalean egongo nintzela. Bastakit, agian neskana, geratu dela eta plejikoa edo gerritik bera ezin duela zer mugitu. Agian gehien inpaktatu nagoena. Batez ere, azkeneko emakumea... Ez zara geratzen pentsetan, da, ez da egongo. Asko hunkitu nago. Suhiltzaileak bai hunkitu dit. Nire ibilbidean zehar makina bat istripuetara joan naz, baina beti dauz batzuk gehiago marketan derena beste batzuk baino. Da kasu honetan, pare bat istripu kontekutxueriaz. Ez da bat ere lan errazak gure suhiltzaileen jarduna. Originala iruditu zait. Gaina, hasieran harritu nago gera osoa ikustea, uste nun zela grabatutako zerbait eta ez. Festari lotutako galderatxo bat daukatzuentzat. Badakizu ez zergatik dagoen trafiko istripu bat izateko arrisku gehiago tabernen inguruen? Alkoholaregatik? Sorpresa izan da gaina, esan duen lehenengo jerakoa. Oso interaktiboa itezun klasea eta galderak itea eta hola, divertigarria idutzi zen. Asko pentsatu behar dezula lehenengo errepidea atera baino lehen. Imaginatu abesti batekin motibatzen zehala eta azte zehala arreta galtzen, hori ere kontrolatu behar dezula. Kontu zibili behar naizela. Batez ere alkoholak idaola, festan ateatze balima naizela, ez dutera kotxea hartu. Oateatze balima naiz, ez edatia. Batez ere distrakzioak erretzeana kotxen o igual mugikurra erabiltzeana. Eta buru altxatu zuenerako kamioi handi baten kontra jo genuen. Ni kotxetik amilduta atera nintzen eta hori ikusten duzuena. Honekin kontzientzia dugu, gehiago kontzientziatuta nago ezta. Nahi da korreo zeniteu lan. Eta, zeon motorran, eta semafora gorrintzen, eta atzentzekan kotxe bat, eta eman zion atzen, eta motorra gehiatu zen kotxean enkajauta eta nahitatea zen motorratik egan. Zorionez bakarrik besoa puskatu zuen, sustoa baina ondo.